Agerraldia egin zuen Aiaraldeko Euskalgintza Kontseiluak ostegun arratsaldean Zaraubeko mailan. Eskualdeko dozenak alkategaik hartu zuten parte ekimenean, Ez Weekend kanpainari atzikimendua adierazteko. Gaur hemen bildu gara Zaraubeko mailan, eskualdeko alderdi eta talde politiko ezberdinak Euskalgintza Kontseiluarekin hurrengo la urteetan euskararen normalizazioaren alde lan egiteko hartu dituzten konpromisoen aitortza publikoa egiteko. Martxoan Aiaraldeko Euskalgintza Kontseiluak Ez Weekend kanpaina aurkeztu zuen. Hizkuntza eskubideen aldeko abian dauden legeak gaur egun oraindik ez direlako guztiz betetzen Aiaraldeko instituzioetan. Eta zentzu horretan, bueno, ba 11 konpromiso zehatz proposatu zitzaizkien kontseilutik eskualdean udal hauteskundetara aurkeztuko diren talde eta alderdi politikoei. Eta bueno, ba 25 alderdi hartu dituzte konpromisoak, zentzu honetan asko eskertu nahi diegu konpromisoak eta egindako proposamena aztertzeko eta lantzeko hartu duten denbora, zinez eskertzen diegu. Eta bueno, ba bai azpimarratu nahi dugu lantresna izan direla konpromiso hauek azken bilabete hauetan eta lantresna izaten jarraituko dutela aurrengo la urteetan zehar ere bai. Hauteskundeak pasa bezain pronto hasiko gara lanean eta aurrengo la urteetan elkarlanean jarraituko dugu. Ziur gaudelako aro berri bat irekiko dela euskararentzako eskualdean eta zentzu horretan aurrera pauso finkoak emango ditugula sinesten dugu.